trabak, txirrindulariak ez direnak bidegorrian, aparkalekuetatik kanpo bizikletak, oro arrondo ibili arren badira tarteka betetzen diren arau hausteak oraindik, batez ere arauak ez dakizkigulako. Ez dakiz arau bete behar diren, ez dakit. Ya sé las normas, tengo el reglamento en casa también. Azken bola honetan jendea kaleratea da, bizikletarekin kaleratea da, baina batzutan jakin gabe hortikan hirian badagola nolabait araudi bat. Adibidez, txirrina beharrezkoa daramatea edo kaskua ez, baina gomendagarria da edo argiak. 35 kilometroko bidegorria du Donostiak eta urtez urte handitzen ari dira. Ibilbide lauak dira, eta beraz, asko dira txirrindarekin kalera irtetera animatzen direnak. Gaur kaleratu duten txosten honetan, erabiltzailearen profila ere azaldu dute. Oro har, 21 eta 40 urte artekoak dira, 10-6 gizonezkoak, eta gehienek beharrezko desplazamenduetarako erabiltzen dute. Gainera, donostiarrak oro har, gustora ageri dira duten bidegorriarekin. Batzutan semaforo gehiegi da ere, ez da, gelditu behar da leku askotan, bueno, ondo, generalen ondo. Nahiko luzea da. Baina, bide batzutan moztuta dago eta errepidean sartu behar geha, baina momentuz ondo dago. Oro har ona dala, baina badaude indikan puntu beltzak. Eta hontan fokalizatu behar da, eta batez ere hezkuntza arloan jendeari erakutsi behar zaio nola erabili behar da bizikleta eta nola errespetatu behar duten azkenean beste erabiltzaileak.